Kaixon, Euskal Herria. Eta ongi etorriak txorienera. Guazen, solemnidade pixat ematera honi, bai, oso, beti humoretxue, bai, jenteak esaten du broma gehiagi da, hola. Kaixo, ongi etorri txorienera, badakizue, Euskal Telebistako sukaldaritza saioa, bera Armitz Gorrotxategi da, gozogilea, sukaldaria, gaztea, eta ni Zigorriturrieta, titiriteroa, sukaldaria, eta ezer gutxi gehiago. Hori esan da, bi errezeta ekarri dizkizu gaurkoan prestatzeko. Gaur, asteazkena dugu, errezeta tradizionalen eguna alegia. Eta orduan, klasiko bi ekarri dizkizu. Lehena, nirea, luzea alegia, arrautzak aurora erara. Nik gaur eguna aurkezteko balio dut, Osa, inungo notiziak emateko edo, ezta? Xaka, hor kurrikuluna botadu, espada. Bueno, jende etxoiten hasita, hau noiz hasiko da benetan izaten. Hau arraro xamarra geratzen ari da. Ales da, pentsatzen. Ez diatek, nikua ordaintzen hau aguantatzeko niri. Ez diatek nikua ordaintzen. Bai, esan nakoa, gaur bi errezeta klasiko, eta nirea Nikolasa Praderaren arrautzak aurora erara dira. Ia da, beste errezeta batzuk ikusitu eta aurora erara, eta Nikolasak maite zituen errekako kangrejoak, ibaikuak, eta honekin, karramarro hauekin, hainbat errezeta dauzka, bi hiru gutxienez aurkitu izkiot. Bueno, baingoitu arrautza batzuk egosi, horrekin bete, bexamel bat gero gainetik botako diu, gazta eta labera gainarretzera. Besterik ez dauka. Hau lehen errezeta, tradizionala. Bigarrena ere, uretatik dator, baina ia itxasoragoaz, itxasoragoaz, eta bia da azken asteotan, tradizional egunean, nik beti errezeta kanpotikan ekartzen du, asko kanpotikan ekarri ditut, eta esan dut, gaurkoa bertara etorriko gara, eta gainera ez edo zein errezeta baizik, eta luxuzko errezeta bat, luxuzkoa, kasu honetan egin detena izan da. Legatzan, kokotxakin egindako saltxa berde bat, eta listo. Hori da, ze gutxirekin, ze gauza ona egitea dagon, eta hori ondoren egingo dugu, baina lehen da bizi, guazen lehenengo errezetarekin hastia. Eta hauek dira, arrautzak aurora erara. Arrautza lapiko batean urez estali, gatza gehitu, eta ure irakiten hasten den unetik 10 minutuz egosiko ditu. Ostu, gorringoak atera eta hauek txikitu ingo ditu. Kipula bat txikitu eta gurin pixka batekin erregoste jarriko du. Karramarroei aragi atera eta hau txikitu eta arrautza gorringoarekin eta kipula erregostearekin nazi. Bexamen lodi bat egingo dugu, hortik bikoiarakada gehituko dizkigu gure betegarriarekin eta honekin arrautzak bete. Jarraian, gainerako bexamelarekin arrautzak ondo estali, gazta gainetik bota, eta 10 minutuz 250 gradutara laberatu. Ikusten duzuen moduan, hemen lausua dauzkat hemen okupatuta, eta izango da, hau, arrautzak egosteko, hau, esnea berotzeko bexamelaiteko, eta kipula egosteko. Denbora zerkera mango digu, beti, sukaldaritza hori da, pixat, jutea beti aurreratzen gauzak, eta beti, egotea zerbait egiten, beste zerbait egin bitartean. Arrautzak, urarekin, nik ospinik ez dio batatzen, baina bai botatzen diot gatz desente, eta honekin, nire teoria da, errexau zuritzen direla. Batzuk, esate dute, ospina, ni ospin zalean ez. Orduan, urarekin estali, eta irakiten hasten den momentutik, 10 minutu egosten. Da bien bitartean, jarriko dena kipula erregosten. Zigor, esan diguzu, nondik anatera duzun errezeta? Bai, esan du, Nikolasa Praderaren errezeta. Hementxe liburua. Ikusten dezuenez, nahiko zaharra ematen du, ezta? Alaxe da. Ni zaharra naiz beretzako, ez aitezte. Lasa, mutilak ez da hori dauka pixkat, 40 urteko norbait zaharra da beretzako. Liburu berriagok eta aktualizatugok badaudela gaur egun, ezta? 1950 urteko liburua, ja 7. edizioa izan da, eta bidagarai horretan ja nola idazten zituzten, gainera nahiko zehatzak dira, errezeta pilo bat azeltzen dira, oso interesgarriak, nik usten dut ja gaur egun ezin direla erosi liburu hauek, ezta? Salmentan ez dira egongo. Zaila erostia. Igual, bigarren eskukoak eta horrela. Bai. Baina bestela ez da, egia da, Nikolasenak, tratu bat inaldezake, Armin. Zuketan badakizu, ni dauzkan Nikolasaren liburu hau, edizio ezberdinak usted guretxean 5-6 badaudela. Ez daukadana da, turroi berezi baten errezeta hori ez dut inundik inora aurkitzen. Orduan, aldaketa bat egin nahi duzu. Gorrotzen errezeta nola iten dan,
partekatu nahi badidazu, nik agian, ez, nola ez, gustu handiz, bat oparituko Bat, dizut. bat. Hemen ikusten duzuen tokian zigorrek dazke ehunka liburu etxian, Ok, izugarrizko liburutegia. Berak ehunka errezetak oso gitzanak ez dituena partekatu nahi. Segi bai esan. Hori gezurra da, ez sinistu, zigorrek esaten dituena, bi eren dira, erdi gezurrak edo bromaxak. Beraz, nik partekatzen ditut, zuek lasai egon, eta partekatuko dut, ikusiko duzu hemendikan aurrera nola egingo dugun baturroieren bat egingo dugu. Pasako dizut errezeta, ikusteko nola nik ere partekatzen duten. Vale. Grabatuta geratzen da. Zuk ikusiko duzu. Aitzakin gero adostu, a ber. Bueno, hemen ikusten dugun errezeta, arrautza aurorak izeneko saltxa hau, aurora saltxa, zer da aurora? Nondik handatorri izena? Izena da, ala aurora pertsona bata, ala ez. Osa, hau da, Alfredo naren modukin esaten zu? Nola usten duzu? Maiuskula idazten dela, ala ez, saltxa. Izen bat denez norbaitena, ni maiuskula izango zen, ez? Ez da, salsa aurora, ez da, bexamel bat atomatatu da, ni behintzat, eneukan, ostele ditzan guretzako salsa aurora, uste dozala bexamel bat tomatearik. Baina hori dira arrautzak aurora erara. Bai, aurora da saltxaren gatikan datorren izena, eta ez da izenagatik baizik eta kolore aldaketa horren gatikan dator. Esan dezun bezala gorria, tomatia, kasu honetan karramarra botako diziozu, eta egiten duna da, koloria aldatu, txuritikan gorrira dijoa, eta hortikan dator berez izena ez aurora izenagatikan, baizik eta beste hortatikan dator. Eta badago zineman, badago pelikula bat, non oso ezaguna den errezeta hau azaltzen dena, La Cena izena duen pelikula batean, eta Gerra Zibila amaitzen denen hortikan 2 astetara afari bat prestatzen du Frankok, eta bertan eskatzen du horrelako arrautzak aurora erara. Bertan ezaguna da, gero beste errezeta oso ezagun bat ere azaltzen da, oso tradizionala dana, eta azaltzen da zopa 15 ordu laurdeneko zopa bat hori da, de un cuarto de hora horrela izen hau da. Nik errezeta irakurtzen egun naiz eta arraro iruditzen zait errezeta hori 15 minutun egin ahal izatea, zeda zopa bat barazi deixenderekin gero arraina eta horrela badauka, orduan 15 minututan egitea nahiko zaila iruditzen zait, igual garai horretan errezetak egitea pilo bat kostatzen zuen eta kuarto de hora horregatik handeitzen zioten ze nahiko azkarra zalako, baina hortikan 15 minututa egitera nahiko zaila ikusten dut. Esan hori, La Cena dauda, antza, kurioso da, ez esate dute, bai, orduan, sukaldari on guztiak gorriak omen ziren, eta hauek espetxean omen zituzten, eta hori, Franco nahi duela, bere jauntxuendako erikia afaria, eta, tartean, bi errezeta hauek hartzen dira, eta hemen, nik aukera bat ematen dizuet, garestiago, nahi baduzu egitea, zerbait jultea ondo kokotxekin, Nikolasak esaten du errezeta hontan, erabili aldituzuela, ero, 12 karramarro, ero 6 zigala. Karramarroak ez baituzue, neurria jartzen du, dozena bat arrautzerako, dozena bat karramarro, ero bestela 6 zigala erekin ere, errezeta hau eitea bada hola. Hala ere, aurora, hor kolorea bat izaten da. Gorrizka aldera ez dakit geratuko da, nonek karramarroak, baina zigalak, gehiago dira zuriska aldea, orduan ez dakit nik hor duda gertzen, baina, kontua da, ni hemen nola hauek zuritzen, hemen nik ingo banuke nire errezeita izango bazan, esne honi burua botako nizkiok, bexamela iteko, eta bexamel horrek orduan karramarroen zaporea ere izango luke, ez? Koloria ere emango lioke. Koloria ere emango lioke, baina, Nikola Zapraderai nik enoa diskutitzen, eta berak esaten badu horrela dela, amen. Eta ipatu dugun La Cena pelikula honetan, noski umorea dago horren atzian, ez da, eta, gertakizun horri buruz, barre egiten dio, eta badakigu norantzangoa zen, ez da, eta garrantzi handia ematen dio horri noski. Eta sukaldariak tartean. Hori da. Saltxa guztietan. Zemat, baina, gero eta programa gehiago daude.
ez da moda, no? Baina garai batean sukaldaritzan inguruko ez dakit, pelikularik eta ia ezan ikusten, eta azkenen urteetan batzuk atera dira, eta batzuk oso onak, Eta Ratatouille askotan aipatu du, baina badaude estatu serioak eta ondo daudenak, non ikerkuntza lan handi badago, eta jatetxetan da sartzen dira, ikusten duten nola egiten duten lan, eta nahiko lortuak esan dezagun, Eta geroz eta gehiago azaltzen direla, gaur egun plataforma digitaletan eta horrela, ez pelikulak bakarri, baizik eta dokumentalak, telesaiak, milaka gauza, egia da gaur egun, kozina mundu honek, geroz eta jende gehiago interesatzen diola, ze egungo gauza bat da, danak egin behar duguna, bizitzeko beharrezkoa dana, eta ospe pilo bat hartzen ari dana, noski. Horrek ez du esan, superrizar batzuk garenik, Ze hortik ere, bi estremoa daude, Lehen ni, gogoratzen ez, uste lehitza ikasten hasi nintzenean, jente ez da, sukaldari izatea, ondo pentsatu duzu, erotuta, lehen sukaldari izatea, ez zegoen ondo ikusita, gaur egon sukaldariak superrizarrak dira, eta jende pilaten nahi du sukaldari izan, nire garaian, ni zenbat aldiz, entzun didan, sukaldariei, nik 15-16 urte praktika egiten hasi nintzenean, esaten, ondo pentsatu duzu, nahi duzu sukaldari izatea? Ni gustatzen zait, txikitatik gustatu izan zait. Beti nahi izan dut. Egia da gauza, eta modak aldatzen dijoa zela, eta urte batian gauza bat pentsatzen den bezala hortikan urte askotara gauzak aldatu egiten dira, beste ikuspuntua daukagu, eta beste era batia pentsatzen dugu, eta esan duen bezala, leheno ez ginean ez hain txarrak, ez da orain ez gera hain onak. Berdin-berdina jarraitzen dugu izaten, eta... Hemen jarraitzen dut, karramarroak zuritzen. Ibaiko karramarroak gaur egun egosita bakarrik aurkitu aldi direla. Hemen txorienen lortu genituen behin biziak, eta horre prestatu genituen, baina bestela egozia bakarrik, eta normalean Amerikarra bakarrik. Hemen 3 motazdakoak daude, gure ibaietan tamalez, bertakoa, ia ez dagoela, eta ibai gutxi batzutan dagoela, eta oso mendi aldera botata. Gero dago insigniza, dala berdina, baina daukala hemen marka txuri bat moduan, hori ere kanpotik italiaratik ekarritakoa da, eta gero dau Amerikarra ero. Korria handiagoa, eta hori dala depredatzaile bat, horrek danakin arrasatu egiten du, eta hori da gehien aurkitzen dana. Hori, berezitasuna batez ere itxas karramarroa edo ibaiko karramarroak itxasko normalian izaten dira kolore biziagokoak, gorriagoak, normalian handiagoak izaten dira, ze itxasoan korronte asko dago eta horrela, eraz, handiagoak izan behar dituzte hor lanian ibiltzeko aurrera eta atzera ez da, eta ibaikoak aldiz, ur leunetan eta horrela ibiltzen direnez, normalian txikiagoak dira, finagoak, leunagoak, koloreak, itzaliagoak izaten dira, marroiskagoak, argiagoak, eta forma, ez? Forma ezberdina dira. Izana karramarroak, ibaikoak ero itxasokoak, eta forma ere ezberdina. Eta, abakanto txiki baten itxura badaukat, ez? Negartza dizorana. Pentsatu deten gauza bada, azkenean, gu hemen lurrean eta aurkitzen ditugun espezieak ez da armiarmak edo horrelakoak, esaten du, horiek ez da ikutu ere, da dastatu ere, baina gero itxasora joaten gara eta ikusten duzu horrelako animalia bat eta esaten duzu. Hori bai, eta gaina gustatu egiten zaigu. Ez dastatu bakarri baizik eta gainera ona daudela. Norbait ausartu zalako jaten hemen, baina, hor, ikusten dituzunean, Amazoneko erreportaiak eta horrenik, pilote guzti jut. Eta han, holakoa, enbor bat bota. Eta handik ataten da bien larbak edo ar pusketa hori, guztako arrak dira, ar lodi hori gaina, koska iten diote eta ze xamurra, zagmurra, nik ez diote oska ingorrita da, txikitatik oitu da esan hori jaten. Baina, esaten duzuna, nik ustean etor gozea paraxar dezula hori jateko. Bai, noski, eta dastatuko zuen norbaitek esango zuen, txarra, eta goxua daude, eta ziurrenik, jaten bai jozte beraiek horrela, gozo hongo dira. Armintzi, egon bat dira. Nik dastatu da dakete, esan, ez gordinik, baizik eta zutikan pasata eta horrela. Sojarekin, kurruskari. Nik hori ere probatu dut. Ari dozunez guzia bota, baina gozoa, hola esaten dezuna,
Ba, bida, zen nahi esatea. Igual ja gure buruaren barruan dago, ez? Ja ikusten dugunen, ja beste pentsakera badaukagu eta esaten dugu. Ja, probatu horretik honek goxu da ez du egon behar. Eta egia esan gero dastatzen duzu, eta, zapore aldetik, egia esan soja eta horrela botatzen bali maiozu, igual pixka bat aldatzen da, baino. Armin, Tailandian goizan ginen bidaian jangan ituen, kilkerrak, txirri-txirriak gure etxean, kilkerrak jangan ituen, eskorpioa jangan duen, da zan, otarrenzkan zurrak sojatik basata jatia moduan, kruz, kurruskari, eta zeukan olako soja zaporia, itxaski olako zerbait, baina zapore gehiagi izatezu. Ja. Bueno, bai, txorrada hori, eskorpioi bat aguan sartzeana, baina... Nei lagun batek ekarri zidan, ja, kanpoa juntzanen eta horrela, bertatik ekarri zidan eskorpio bat, eta nik ezagik ja, honea iritsi zaneako ja erditxarra zen, baina niko idaztatu nunen, ere esan nun, osea, hau, gauza txarra. Zen bada letxarra lagunak, hori ekarri zizun? Bai. Ez zian beste gauza bat ekarri, goxua edo gozore, ez. Hora ekarri zidan, eta esan, hau txarra. Jendia gustatuko zaio, baina nik behintzat zapore aldetik eta ezagite, gaina mikatza bezala hartu nion. Zan, probatu eta nahiko mikatza gaina hankatxoak eta horrela hortikan, bueno. Hemen txeutziko dugu. Nik ezagit hori ezagutuko duen, zuk ziurrenik, bai, baina hemen, gero eta gehiago etorkizuna izango da, kilkerran irinak eta erabiltzea, eta tokatuko zaizu zuri bizkotxoren batero, horrek osotegirako egitea horrelako kilker irin batekin. Gaina esaten dute proteina piloa dutela eta horrela, eta ba, bida. Ba, egia da irina balin bada eta horrela, eta gero bizkotxo bat egite balin bada horrekin, nik gauza ezberdina ikusten dut. Horreko egoteko aukera badauke. Claro, azukre pila botata. Hombre. Baina, kilkerra bat horrela doan sartzea edo irinarekin gauza batzuk prestatzea, nik bintzat berdin ikusten. Bueno, Armintz, nik hemen karramarroak zurituta, txikituta, eta hauek gero jongo dira. Arrautze gorringoekin, nazita, eta hemen daukadan kipula honekin, hemen erregozten dagoena. Jarri duela erdia gurina eta erdia oliba. Ni biak gustatzen dizkite erabiltzea, erregozi behar duan. Hemen esnea berotzen jarri dut, gurina urtuko dugu, eta rus bat, teknikoki hitzein da, rus bat egingo dugu. Rus honi, gurin honi irina botako diogu, eta ero esnea botako diot. Ez diot esne guztia botako, esaten du lehenik, betegarri hau, Nikolasak esaten du imarra da, olako bexamel lodi baten pare bat koiarakada. Orduan, bi koiarakada, hemen esne guztia bota baino lehen, gordeko ditut bi koiarakada, bexamel lodia, eta ero gainerako esnea botako diot, eta ja izango dau, gainetik arrautzak estaltzen jungo dan bexamela, bale? Orduan, arrautzak, 10 minutu jarri ziet, eta hau prest, oin urrotzakin, eta gero zuritzen jungonez. Badakizue, ahalik eta gauza gutxien bota behar ditugu zakarrontzira, hau da, soberakin gutxien izan behar dugu, eta adibidez, hemen tipula erabili dugu, azala ere erabili daiteke. Ia da oso gutxitan erabiltzen dugula, baina haizu, aukerak badaude. Adibidez, azala erabili dezakegu salda bat egiteko, zaporia emateko, beste barazki batzuekin, erabili dezake ere olioa lurruntzeko, olioarekin frigitua azala, eta olio horre hartzen du tipularen zapore pixka bat, eta gero gozten dezunean adibidez, hori entxalada bati bota dezakezu, edo, kasu ezberdinak. Nik saldari bota izan dira, baina hola, zaporea usaia emateko olio bati, hori sekul ez duten. Aukera ezberdina da. Ondoren, arrozak tindatzeko ere ez, azalak egiten duna da, zapore pixka bat eman tipularena, eta aldi berean ere, kolore pixka bat ematen dio arrozari, edo eskabetxeak eta horrela egiteko, zaporia emateko, eta badaudela aukerak, eta ia da egunerakotasunean igual ez ditugunak erabiltzen, baina, noiz behinka edo, buruatzen man bazaizue, erabiltzea eta aprobetxatzea, botatzea baino ez, beste erabilera bat ematea ezin hobe izango ditzake. Nik hori ikusut, kipulan azalakin txigortuekin daitea, gero jangar, berez ondo garbituta da, jateko kurruskari labian sartuta, kurruskari geratzen da, eta txip antzeko batzuk azala jan ituen. Gozua zeuden, baina, lehen esan dugu, aukeran kipula jatia nahi dudala, eta oitxura hartu dugula kipula zuritzeko, eta, baina, aukera zeman gorko dugu horri. Eta geroz eta konstientego gera ez da, zakarrontzira gauza elikagai asko botatzen dugula, eta batzutan igual txarra jarri aurretik ez da, eta supermerkatuekin eta horrela gertatzen ari dan zerbait da, eta legeri bat ere sartu da, ez da, orduan, saiatu behar gera ahalik eta
zaborrera gutxien botatzen, eta adibidez, lehiak eta horrela esaten du, edo esaten dizu, haizu, txarto jarri aurretik, kaduzidadea bukatu aurretik, igual, ofertaren bat egin, hori dendei eta horrela. Hori dendei, eta supermerkatuei eta horrela esaten dira, oferta baten bitartez ez da, saldu ahal izateko, eta ez hori botatzeko. Nik erakutsi zaten legunean, enuen ezautzen, eta antzat denbora martxan, balagola horako zerbait, aplikazioen batero, zure inguruko horrela, enpresa ero, supermerkatu ero, taberna ezberdinek aukeran jartzen dituztela, goizian arratzaldian, ez da izorutan, bertako 6 pintxo, 3 eurotan. Eta bota beharrenean, zuk eskatze dituzu, askarri bili behar dela gauza batzuekin, eta holan iraungitzeko data bertan dauzkatenak, ero jatetxetan da sobera dauden gauzak, hartu, eta horiek etxera eramateko aukera ematen dizu. Eta nik enuen ezautzen aplikazio hori. Gero ere, tengarenen supermerkatura eta horrela egia da, beti, geran bezalaxe, nahi dugu beti politxena, ez, distiratxuena, uniformena dagoena, eta aldiz pixka bat itxusiago balin badago hori adibidez ez dugu batzen. Eta egia da, ia gehienak edo barazki guztiak botatzen direnak normalian edo saltzen ez direnak hoiek direla. Eta zertan ez du zerikusirik zapore aldetikan batak edo bestiak. Baina Armintz, gaur egun, eta zuri eta niri ikustea besterik ez dago, imperfekzioa modan dago. Orduan, ez dakit, argala, txikilla, eta zer. Eta hemen gaude eta zer ingo jo, eta hori, tomate itxusiak eta hori, zenbat arrazoi ez, hartu eta bala daude toki batzutan, eta holan saltzen dituz, fruta itxusia. Eta niko merkado, nik fruta itxusi hori ekarri niretzako. Nik hartuko hori, lasai. Tudelako tomate itxusia. Hori ez da merkia. Baina hor badazu arrazoi bat, ikusteko, bida. Naiz eta itxusia izan, ona egon daitekeela, eta beste barazki guztiekin berdin. Naiz eta pixka bat itxusiago edo beste forma bat izan, berdin, zapore aldetikan berdin-berdina da, eta gainera, danak berdinak balin badia, danak berdin, ikuste balin badituzu, horren atzen azkenen normalian edo industria badago, edo ekoizpen oso handia badago, zer, jute balin badera baserritar baten gana, ez dituzu aurkitzen 3 tomate berdin, seguru, danak dira ezberdinak, danak dira uniformeak ez behintzat, eta zapore aldetik askozeko xuagoak, orduan ez du esan nahi oso politxago balin badira, hobegoak direnik. Armitz, hemen, esan dizudan alen, bexamela ez diot esne guztia bota, eta bexamel lodi bat lortu dut, hau erabiliko dut gero karramarroekin da kipularekin, eta arrautzak gorringoekin batera, betegarri egiteko. Oin bexamelari, botak edo gainerako esnea, eta utzi da zue, arrautza hauek, zuritzen, gero erditi mozten, gorringo ateratzen, eta ingo kipula ondo erregosita dagoenean, iragazingo du, gustatu itzen zait, hemen daukan gehiagizko koipeak entzea, jarri irestontzian momentu baten, koipea botatzeko eta horri botako dizkigu, arrautzak gorringoa birrinduta, gure erreka karramarroak, eta bexamela. Eta hori izango da, arrautza betetzeko erabiliko dut, betegarria. Bueno, arrautza gorringoak, zuritzen, kipularekin batera, hemen kipula daukat, eta ero ona botako ditut, gure karramarroak. Bexamela ona gehitu, ondo nazi, ikusten badu lehorra geratzen dela, hemen di bexamel pixka gehiago, nahiz eta finagoa egon. Eta ero, mauka batean sartu eta arrautzak bete, bexamelekin estali, kasta, eta labera, garai batetako errezeta moduan erreza, Armintz. Erreza, goxua, gainean ikusten dut ja dela plater bakarra, ez da? Igual barazki pixka batekin edo horrela lagunduta, ez da? Bueno. Gure dietan ondo sartuko litzake. Noski. Bida, orain bururatu zezuk badakizu spam hitza. Badakizu zer da... Nondik handatorren? Zaten zu, honek zesaten du, Armintzek, spam. Hori da, interneten da, etortzen saltzen zaizun, zikinkeriero gehiizko guzti hori, hori da, edo mezu elektronikoetan eta horrela, igual azaltzen da hor, ez desiratuetan, ez da? Ez zaizun interesatzen mezuak edo horrela, spam hitza erabiltzen da, eta oso bitxia da nondik datorren, ze hau estatu batuetatik dator, eta, 1970 urtean, BBC-en egin zen sketch batean,
Gauza da, bazegoela enpresa bat, Spam izena zuena, eta haragi ontziratua saltzen zuen. Orduan, neko arraroa esaten duzu. Haragi ontziratua, ontziratua sartzen zuten, eta sketch honetan azaltzen zen, nola menuan plater pilo batetan haragi hau erabiltzen zuten. Eta plater guztietako erabiltzen zuten haragi hau, eta bazegoen atzetikan koro moduko bat, spam izena esaten, eta izan da, sketch, inbaditzaile moduan erabili izan den hitza bat, eta hortik dator spam hitza hori, zegeroz eta famatuko egin zen hitz bat izan da, eta bida, gaur egun arten noraino iritsi den, Gaur egun da eta gaur egun erabiltzen da pilo bat. Hori da, telefonos, jente ditzen dionen, jarriten dizu, espana dela, ez guztoko zerbait, Irak ez jartzen ba. Horta, ni dana sartzen zaizkit, hori zerbait inbar da, telefonua, hori nola, ez dakit. Kuriosa da nola, nondikan datorren, haragi ontziratu baten, enpresa baten izena etikan datorren. Baina, berezia, egia da guk ere spam asko erabiltzen dugule, eta inoiz denitzen geratu pentsatzen. Nondikan datorren iztean, pentsatzen un ingelesa zala, eta spam ingelesez hori esan nahi zuela, ez da? Baina ez. Haragi ontziratu baten, konserva bat. Horrelako zerbait egia da, bigarren munduko gerra asko saldu zen haragi bat izan zen, egia da, erreixa zala garai horretan ontziratutako kontserbak eta horrela saltzea, eta kriston ospea izan zuen, eta pilo bat saldu zen. Beraz, nahiko arrakasta izan zuen, enpresa bat izan zen, eta bida noraino iritsi da. Eta gaur egun, spamnetaz hitz egiten jarraitzen dugu, baina... Ez igualera honian, ez zaiz beraiei gustatuko litzaieken, hitz egiten dugun eran edo spam hitzak esan nahi duen, baina bida, behintzat hortxe dago. Armintz, bati esaten dana, onerako ero txarrerako, baina zutaz hitz egin dezaten. Eta, nik ez ari ados nahi horrekin, hobeto da honiako, ez da? Beti, hombre, aukeran bai, baina, batzuk ez dakit. Nahita ere, ez dakit, bitu, txak, dena gastatu. Eta, listo, hau badaukau, orduan oin, bexamela hemen azkenengo, oindik zutan daukat, suabe hemen izan dut, eta orain ingo diguna, nik labea daukat topera gainera, hemen dana josinatuta dagoen ez, grilla ere, gainetik berotzen daukat, eta asmoa da bakarrik hori. Hau gorritzea, gazta botako dio, gorritzea pixka bat, eta gero, maira, gure aurora erako arrautzak, prest daude. Lasaina bat bezalaxe, baino pastaria, ez da? Arrautzekin egindakoa, hoi bai, energia izango dugu egun guztirako, ikusten dut hau jan eta gero afaldu zertarako. Ba espada, afaldu inbar da beti, Armitz. Bale. Auskalo urrengo unian zertatu zen, hori beti, jan inbar da beti, nire horre joten ganean, hori beti lagunekin joan, menua eskatu. Eta ez, ni postria ez dut eskatuko da. Ordainduta dago, eskatu postria. Jango nik jan behar bada, baina postria eskatu. Nire eskakin gertatzen daiten asko da. Gero berak ez du eskatzen, berak esaten ez dena. Bueno, nik eskatuko dut. Eta gero hortxe ikusten dut jaiko jaraka jaten esaten. Baina, etzen un nahi. Hori jende pilate egiten da. Bai, ez da. Beti eskatu gara. Ez du nahi, eta gero, itxura ona. Hone bai daukala itxura ona. Ezan dakoa, labera, 220 gradutara, gorritu arte. 50 minutu. Hau bakaiago izango bazan, honi deitzen zaio bakaioa pir-pir eraraz. Lehen, badakizu, garai batean pil-pil beharrean, pir-pir esatezan, ze pir-pir egiten zuen. Eta horrela dago gure gaurko errezeta hau, hemen. Arrautzak aurorera. Bai. Armintza esaten nahi zitzaidan hain zigor, gaur berriro erreberregara. Bai. Hemen ez du etxoiten, labetikan atera ikusi duzuen bezala, barroda. Bitu, nik zerbait ez badut aguantatzen da, zerbait hotza atera dieza. Plater bat hotza ateratzen badiate, berua jan behar dana, ero kafesnia da gauza bat, putzein behar da, putzingo dira. Eta ia da, jatetxe guztietan, platera berotzen dutela, barazkia, edo kasu honetan arrautzak ez ozteko. Hori da. Eta bero mantentzeko. Hemen dauzkazu, gure arrautzak aurora erara. Labana eta sardeskan ikin. Honek igual danak, ez da? Labana, koiara, sardesca eta labana zigo. Eta, gero... Hortxe.
Venga, bat eta bat. Hau zuetzako. Oso. Venga, beldurri gabe, ezta? Zenek esan du beldurra? Hospitalak egon da, gertu. Guk badauzkauta. Baina benetan operungo da, Vale, a ber, dut. Hau beketxean, Oso errez jaten dian arrautza batzuk. Oso. Goxuak, krematxuak, Karramarroen zapore ez Karramarro. diet hartzen nik. Gehiegi. igual gehiago bota berri zaizkio. Amabiren ordez, 24, ez. Jarraitu behar da errez eta, ezta? Behar da moduan. Gozoa da benetan. Horrexiatik da tradizionala. Hori da. Kokotxak, saltza erdien bezala. Hori da. Ikusiko ez zer errez egiten dira. Ze gutxi behar den errezeta on bat egiteko. Lehen gaiak onak direnean, Bai. eskuak ja, ez du hainbeste garrantzirik, ze ikusiko ez ze erresa dan, nola egiten den momentu batean, goxo editzen dira, eta begira. Zartagi batean olioa berotu, baratxuria gorritu eta pipermina eta irina gehitu. Ondo nahastu eta ardo zuria bota lurrundu arte. Amaitzeko, ura irantzi saltsa loditu arte eta legatz kokotxak sartu ondo kozinatu arte. Perresilarekin zerbitzatu eta honegin. Bida, nik hemen lehenengo gauza indetena da, legatzaren kokotxari indiotena da azala kendu. Normalian izaten du nahiko azala eta horrela indet. Baki, labana batekin, eta garbi utzi ditut. Ezerrez gehiago. Beste aldetik hemen ingo detena, olio on bat hartu, men beldurri gabe, eta ingo detena da, berotu, eta nire baratxuriak gorritu. Orduan, gorritu ingo ditut, ez denei oso gorrituta egotia, ja dantzan hasten dianean, ja sua jetxi ingo dut. Ez zait interesatzen asko gorritzea, zer bestela erre ingo zaizkigu. Bai, eta mikastu iten da. Hori da. Orduan oso gutxi, denbora gutxian, pixka bat gorritu arte, dantzatu arte, eta ondoren ingo diotena, hori bai, pipermin pixka bat botako diot. Pikante ikututxoa izango du gure kokotxak. Egia da, osorik botako ditutela, ze ondoren kentzeko eta horrela errexagoa da. Orduan, txikituta botatzen balen badezun, danak asko pikatuko du, eta kasu honetan nola, 3 ale bakarrik botako dizioten, gero kendungo ditut, eta jaterako garaian, ikutu hori izango du, bai, baina, bueno, hori ez du jango. Beraz, hori, berotzen, eta ingo detena da, ja, baratxuria barrura. Bueno, kasu honetan legatzan kokotxak ekarri dizkiguzu, Bai. eta lagun bate galdetzen zian, ze alde dago, ezekien makaiagoarenak edo legatzanarenak erabiltzea, kokotxak. Lehengo eta behin, alderaketa da prezioa. Kokotxarena, legatzaren kokotxak, makaiagoarena baino nahiko garestiagoak izaten dira, eta gero, bueno, esan finagoak, eleganteagoak eta garestiagoak dira legatzarenak. Baina ni oso makaiau zalean dira, handiagoa dira tamainan, aragitsuagoak eta dira gelatinosoagoak. Gelatina nahi bauzu egitea saltza berde bat irinik gabe eta normale ondo ateratzea, pil antzeko bat esan dezagun, horretarako hobeto egiten baituzue makaiauaren kokotxak. Ni, hori, gogoratzen naiz, hemen inoz aipatu duz, xuberoa jatetxean iten genituen lehatzaren kokotxakin, saltza berdean, inungo irini bota gabe. Zu oso motelean eta azkenean gelatina dauka, bakaiagoa bezala, arraiek dan daukate gelatina, lehatzak ere badauka gelatina, baina kokotxak gaina atal bat badaukana, ez? Orduan, inbarzanan, guk ekonomika geneukan txapa, garai batean sukaldian, igoratzen naiz, eta udan bero ikusgarria kanpoan geneukala. Han mugitzen suabe, zuaren iskina batean, kokotxa horiek, loditu arte, nik uste dut likidoa gota berzaio beti, eta izatezan gure sudorretik erosten ziren izerditatzen. Egia da, azkenen beraiek daukaten kolageno horrek egiten duna da, beraiek pilpila askatzen duten. Egia da, pazientzia euki behar dela, eta bakaiu oso batekin daukan azal guztiakin eta horrela, errexagoa da beraien kolageno hori askatzea, eta
kokotxaren kasuan gutxiago askatzen du, orduan denbora gehiago egon behar da, eta nik esan nuke bakailuaren kokotxak ere handiagoak direla normalian, ez da? Tamaino handiagoa. Tamaino aldetikan ere handiagoak dira. Bueno, bakarra daukate, badakizuen nun dauen atal hori, hemen buruaren azpian, hemen ahoaren azpian daukate, makaiauak pixkat beraxeo dauka, lehatza baino, eta beste arrai ematen ero jaten bada ere, bueno, guk gure eta euskal gastronomian, erabiltzen diran biak, makaiauarenak eta lehatzarenak izaten dira. Hauek prestatzeko, pilpilean, saltza berdean, plantxan, guk egiten genuena, barmintzek esan duena, makaiauarenak, genukan plater bat, zirela makaiauaren kokotxak plantxan. Eta bere pilpilarekin. Zeite genuen, azal horiek direla, bekaldeko azala horiekin pilpil bat egiten genuen, eta pilpil hori gero genukan zerbitzu orduan, iskina batean gordeta, eta horrekin gero plantxan egiten genituen, eskatzen zituzten momentuan, kokotxak, eta ero, beraien azalekin indako pilpilarekin gainetik, eolan pixkat, saltza moduan ero gainetik botatzen genien, ez? Eta hori beste aukera oso goxua geratzen dana, eta esan dugu, makai hauen erakin pilpila lortzea lehatzanarekin baino. Lehatzarenak hori bai, finagoa dira, Bai. Eta ikusi dezu, nik hemen egin detena da, baratxuria oso gutxi ze, denbora guztian, hemen lanian egongo naiz, eta egin detena da, irinak kozinatu egin dut, ze bestela irin zapore hori edo usain hori hartzen du, eta ez zait interesatzen hori izatea. Eta ondoren egin detena da, ardo txuria bota, lurruntzen utzi, eta azkenean da, rux moduko bat. Egin detena da, olioa eta irinarekin rux bat, gero ardoarekin pixka bat lurruntzen utzi, hemen hartzen du, ematen du moztuta dagoela horrela, baina gero, botatzen dio danean ura, nik kasu honetan ura botako diot, ze interesatzen zait izatea kokotxaren zaporea. Ze normalian edo fumeta edo arrain saldarekin ere egin daiteke, baina niri iruditzen zait pixka bat kokotxaren zapore hori jan egiten dula. Orduan, horrela egingo dut, urarekin egingo dut, garbiago, eta geldituko zaigu kokotxaren zapore handiagoa. Hori bat zegoen sukaldari bat, berak esaten duela, eta orain rebindikatzen du, lehatza saltza berdean ikean, fumeta beharrean, hau da, lehatzaren ezurrekin da buruekin indako salda bat beharrean, ura nahiago duela. Eta tipo horrek nahiko ospe lortu zuen, Juan Mari Arzak izeneko tipo bat, eta bera beti ura rebindikatu du eta defendatu du, baina ni hortan fumezalea, ni hortan, bueno, zapore gehiago ematen diola, ez da? Ni ez dakit, baina lehatzan fumeta, azkenean, lehatzan zaporea emango dio, ez dio kalterik egingo saltza berde horri, orduan, bueno, nik hortan, bera, gustatzen bazaiolan, bakoitzak hor bere guztua dauzkagu, eta horrela egiten dugu. Hemen, makaiagoa eta lehatzan artean, arrain urdina ero zuria dira, ekipoa berzuek, zein ja, lehatza, urdina ero zuria, lehatza eta bakaiagoa, biak zuriak dira. Biak zuria, nola ezberdintzen dira? Bueno, guk urdina zeintzen dira. Txitxarroa, gero daukagu izokina, egaluzia, indartzu hauek, eta gero bustanean. Truko bat bustana izaten da, eta bustana daukatenak holan bi puntakin ero, horre dira urdinak. Izaten dutenak holan borobildua, horrek izaten dira zuriak. Hau da, lehatza, makaiagoa, eta horrek izaten dira, holan borobildua dituztenak, ze igeri eta lasaia egiten duten arraiak dira, eta horregatik ez dutela behar, horren beste ur mugitzea. Eta, bueno, hori da arrazoi ematen dutena, Eta besteak urdinak eta, bueno, urdina zati dira, koipe gehiago daukatelako, hauek distantzi luzeagoak eta egiten dituzte itsasoan, eta horiek daukatena da, behar dute gantz gehiago beraien aragian, bueno, irauteko, gero, bidai luze hauetan, ero ur hotza horietan, ero, hala ere, ur hotza, makaiago ere ur oso hotzetan bizi da, eta ez du bidaia luze egiten, la koipea gutxi dauka. Eta nik hemen saltxa perrez daukadanean, ingo detena orain da, barrura bota nire kokotxak egia da, kokotxak momentu batean egiten direla, Eta honek egingo duna da, ikusten duzu saltxa nola nahiko tekstura ona dauken, baina nahiko likido dago. Bueno, ez dit inporta, ze oraintxe, legatzauen kokotxak ingo dutena da, ez lehen esan dugun bezalaxe, kolageno guztia askatu, gelatina guztia askatuko du. Eta ingo duna da, saltxak, orainikan eta lodiagoa geratuko dira. Orduan, hemen ikusten duzu, ez naizela geratu motz kokotxekin, Nik beldurri gabe hemen badakit jendia asko daola,
gustatzea zaiola jatia kokotxak eta nik danantzako prest ingo dut. Orduan, hementxe ja prest dauketenean nire pilpila ingo dutena da barruan perexia bota, Vale. horrela pixka bat kozinatu egingo zait nire perexia eta saltxa berdeak azkenean hori dauka, ezta? Perexia pixka bat kozinatu. Da gero gainetikan ere pixka botako diot, baina hementxe ja tokatzen zaitena da ja lan egitea. Lan egitea huelta batzuk ematen, askatzia daukaten gelatina guztia eta besterik ez. Horre, bueltak eskerrerantzan nahi eta nahi esazen bale. Ero, a ber, ni beti ikastaroak eta ematen dituan esaten dut. 7 eskerrera eta 5 eskumala. Eta jendea geratzen da horan. Eta jendeak kasu egiten du. Eta, ostra, hori ez dakit esatezu. Hasi naizen moduan gaur saioa. Serio jartzen naiz, batzu sinisten dut. Hor bueltak berdin da noaka, bagizu gaur egun saltzen dituztela. Jatetxen batek ero badauka, basegon tresna bat, non jartzen duzu lapiko engantxauta, motortxo badauka azpian, eta egiten duena dau, ra, mugimendua berak egiten dizkizu, eta berak muntatzen du pilpila momentuan, baina ni ala ere, enaiz oso pilpil lodizalea. Ikuste dituzu, txapelketetan, hola, makaiauan pilpilak, egiten nahi naiz. Batzuk da oso lodia direla, labanarekin da kutsi eta sardeskarekin moztu behar direnak, ni horien saldea nahi, ni pixkat, saltza bat, saltza loditxo bat, baina lodia zei gustatzen. Eta hau, hobetzeko badakizu zein den modu honena, arrautza batzuk askatu hemen, 3-4 arrautza. Ere. Ilarrak ez, esparragorik ez. Trukotxoa oso lodi ez egoteko, da, hemen ja ikusten duzunean pixka bat loditzen ari dela, ze ura lurrundu egiten da, orduan, hemen txeuki zuek ura prest, eta ikusten balma ez zuen nahiko lodia geratzen ari dela, botaio zuen lasai asko urpiskatxo bat, eta listo, bale? Garrantzitsuak denbora ere kontrolatu behar dezue, ze gehiagik kozinatze balen badezue, kokotxak egia da, lehortu egiten direla, eta ez tala gauza berria, gordinik ere ez ditugu nahi, baina ikusten dezuen bezalaxe momentu batean egin ditugula, ikusten dut, gatza ez diot bota, baina pixkatxo bat, egia da, ja legatzaren kokotxak ja badaukela, nahiko gatz, baina ikutxu bat nik emango diot, pixka bat izan dezan, eta listo. Nik guk etxean gehien gustatzen zaizkuna da, irinetik, arrautzatik pasauta, eta arrautza, baina hori bakarrik, buelta alde bat, olioa neko fuerte, buelta eta kanpora, guztira ez da minutu bat ere ez, kokotxa zeituan iten da, eta hauek bintzat, lehatzanaenak areta azkarrago, eta horrela geratzen da, fenomeno. Boilur pixka baldin bakazue. Benetan, arrautza horri botaio zu, Eta hori da, zoragarria. Eta kabiar pixka bat baldin badaukazu boilurraren gainean. Ez da broma, boilurrarena. Bai, seguru baiet. Gainera, pipermionek emango dio danai kriston ikutu pikante pixkatxo bat, beraz, ez diot asko bota, 3 bakarri bota dizkiot, eta ikusten dezu, ze itxura dauken gure gaurko errezeta tradizionalak bertakoa, etxekoa, erraza egitea, eta egun berezi baterako, afari berezi baterako, badakizte. Arrandegian espauz aurkitzen, izostuak ere saltzen dituzte gaur egun gehien, aurdan badaukazu urte guztian jateko aukera dago, Bale, jauna? Koiera bat hartuko dut, bai, zerbitzatzeko, hementxe. Horrelaxe. Bale. Eta orain bai. Beldurri gabe. Hau nola ingen duen, arroz bat ingen duen. Eta gero arrozarekin, saltza berde pixkat gero arroza inda zegoen, arroz zuri bat, saltza berde hau bota, arrozari nahastu ondo, eta gerratzen zizuelako risotto antzerako bat. Eta gero aldamenean berdin da kokotxak, ero horrela txirla batzuk, kombinazio zoragarria. Ba, mentxe dituz, nire gaurko kokotxak saltxa berdian. Gaur bai, irabazi dugu. Bai. Irabazi dugu. Ze hona dien lehatzko gotzek. Bai. Presioan bena horitzen dira, Magio benenakin, ze fina dira. Oso hona. Hemen ardoko patxo bat eta ezin hobe. Ero ogia. Ogia hori bai, falta zen. Ogia falta izan dut. Bueno, lagunok. Eskarrik asko, bihar berriz bueltan gera, eta... Hortxe, hemen. Agur.